esan bezala, Marina Sagastizabal, Emilio Ius, bueno, gaztiztara da, eta herri mugimenduko kidea, mugimendu feministakoa ere, eta egune feministan, egune feministan da bide, egune feministako kidea da. Ogibidez soziologoa eta ikertzailea, eta soziologian doktorea ere 2017. Gaur egun soziologia eta gizarte langintzako irakaslea da, eta AFIT antropologia feminista ikerketa taldeko kidea ere. Eta, bueno, gaurkoan Marina etorreko zaigu hitz egitera, bueno, aipatu bezala hiruki gatazkatsuaren inguruan, eta, bueno, horretarako bai nolabait ekarri ditugu ona, ez, era bisualen ikusteko bi liburu hauek. Alde batetik aipatu bezala daukagu Marinaren tesia, 2017an argitaratutakoa, baina bueno, nolabait azkenean horrelako lanik ere badaukate hizkuntza bat, eta nolabait badaukate ere luzera bat, eta lurreratze falta bat zentzu batean, ez? Eta bueno, horregatik ekarri dugu ere bisita 2021an, ez? Edo 2020an, eske pandemiaren urtean argitaratua izan dena, nolabait duna tesi honen laburpen bat, eta lurreratze bat. Eta daukagula beste formatu errexago batean, eta bai agotzeko beste formatu batean. Nolabait, Marinaren lana edo ulertzeko eta testimulatzeko uste dugu garrantzitsua dela gaur egungo egoera hitz egitea, ez? Urteak dara matzago, bai, mugimendu feministatik zein beste eragile batzuetatik esaten, ba, zaintza krisi batean kokatzen garela, bai, zaintzen krisi batean, krisi ekologiko batean, ez nola bai, sistema dagoela lehertzeko puntuan, eta bon, azken egoera eta azken urteetan, ez, eta komikak eku duen eragina ikusita, bueno, ba, esan dezakegu nola bai, leherketa hori eman dela edo hor kokatzen garela egun testen du horretan. Urteak dara matzago edo mugimendu feministatik kapitala eta bizitzaren arteko talka horrela adierazten dut, gaur egungo egoera edo testuinguru bat zein den, eta bueno, gaur egun uste dut oso garbi dela, ez? Eta gure egun horrekotasunean, gure bizitza gorputzetan ikusi dezakegun zerbait. Ba, dela, duan Marinaren lana, bueno, testuinguru honetan ulertu behar dugu, ez? Bizitza eta kapitalak talka egiten duten gatazka horretan, denbora zaintza eta bueno, azkenean honek daukan pisua. Beraz bere analisi proposamen eta bueno, egungo erronkak ere hortikan egiten ditu. Eta, bueno, ba, besterik gabe, utziko zaituzket orain Marina eta Iuki gatazkatsuarekin, eta, bueno, ba, gozatu ditzari. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko Jabetze Feministarako eskolari aukera hau emateagatik. Ba, bueno, plaza eta tokia emateagatik ez ba pixkat ba, gai honen inguruan hitz egiteko. Eskerrik asko ere bai hurbildu zareten guztioi, edo jarraitzen ari bazarete baita ere, ez? Hor bestaldean zaudeten guztioi. Eta noski Iratiri ere bai, egindako aurkezpenagatik. Irati ere, ba, bueno, daukate Bilgune Feministako kidea, lankide ohia eta laguna, eta orduan ba, bueno, plazer bada bere aurkezpenarekin kontatu alizatea. Bueno, orduan gaurkoan hiruki gatazkatsuaren inguruan hitz egingo dugu, eta esango, bueno, ba, zedemontre da hau, ez? Zeren inguruan zergatik hiruki gatazkatsua, ez? Edo apur bat zein da abia puntua. Bueno, Iratik esan duen bezala, lan hau badator, ez, ba, ikerketa tesi batetik, 5 urteko lan batetik, gainera gazteleraz egindakoa, ba, bueno, arrazoi ezberdinengatik, tesiko zuzendaria katalana zen, eta bueno, ez, ba, gazteleraz egin nuen, eta orduan, ba, bueno, hiruki gatazkatsuaren inguruan, bai liburua idaztea, eta hiruki gatazkatsuan pentsatzea izan zen aukera bat, ba, gai guzti hau pentsatzeko beste toki batetik, beste modu batetik, ez, euskaraz, eta ba, berrin
izendatzeko bestera batean, ez? Eta bueno, presentzia irukuitza ez zitzaidan gehiegi gustatzen eta bueno, iruki gatazkatsua izan zen azkenean erabakitako kontzeptua, ez? Eta apur bat ba islatzen du ba bueno, gaur egun eta gaur egungo jendartean etxekota zaintza lanak enplegua eta parte hartze soziopolitikoa uztartzeko ba ditugun aukerak, oztopoak eta baita ere estrategiak. Orduan honen inguruan apur bat hitz egitea suposatzen du. Gaian sartu aurretik, bueno, gustoko dut kontzeptuen argipen bat egitea, ez? Eta bereziki gaur egun asko hitz egiten delako igual bereziki zaintzaren inguruan, ez? Egia da azken urteetan eta bueno, COVID-19aren krisia dela eta zaintza hitza, ez? Mai gainean daukagu, gero eta gehiago agenda politikoaren mai gainean, instituzioek zaintzaren inguruan hitz egiten dute, komunikabideetan zaintzaren inguruan hitz egiten da, politikariek hitz egiten duten inguruan, mugimendu feministatik aspaldi ari gara honen inguruan hitz egiten, ez? Baina askotan, bueno, egia da, zaintzak ez daukala definizio aman komun bat, adostu bat, ez da maila akademikoan ere ez, eta horrek eragina dauka. Eta askotan ari gara gauza baten inguruan hitz egiten, eta gauza ezberdinak dira, ez? Edo ideia ezberdinez ari gara, segun eta ba, nola definitzen dugun, ez? Orduan garrantzitsua da honi erreparatzea eta ulertzea ez dagoela definizio man komunik, alde batetik, ez? Eta orduan ba, beharrezkoa dela ba, nire ustez ez argitzea, ez? Zeri buruz hitz egiten ari gara. Eta bueno, nire kasuan nondik abiatzen naiz zaintzetara, ez? Bueno, egia da, ba, zaintzaren inguruan hitz egiten dugunean izan daitekeela definizio bat oso murritza, ez? Ba, ziurrenik kontziliazioaren inguruan hitz egiten dugunean, kontziliazio politiken inguruan hitz egiten dugunean, batez ere umeen zaintzari buruz hitz egingo dugu. Hitz egiten dugunean mendekotasun legeari buruz, ba batez ere nagusien, gaixotasun kronikoen, ez? Eta nolabait ba mendekotasun egoera batean topatzen diren ba pertsonen inguruan hitz egingo dugu, ez? Baina nolabait lan honetan ba interesgarria iruditu zait abiatzea definizio zabalago batetik, ez? Azkenean ba bueno, ekonomia feministaren ekarpenak aintzat hartzen baditugu, ba bueno, kontutan hartu behar dugu hori, ez, askotan esan duguna, azken finean elkar menpekoak garela, hau da, ez daudela pertsona autonomoak eta pertsona menpekoak, baizik eta guztiok elkar menpekoak garela, ez? Hau honek esan nahi du gure bizitzaren zikloan zehar gehiago edo gutxiago pertsonaren arabera eta bakoitzaren egoeraren arabera, baina beti zaintza lanak beharko ditugula. Inor ez dago zaintza lanen beharren salbu, nolabait, ez? Ez dago kokatzen hortik kanpo. Nolabait autonomiaren mitoa mito kapitalista bada, ez? Eta guk ditugun, osea, gure bizitzak beste erabatekoak dira eta izaeran zaurgarriak dira, ez? Eta nolabait horri aurre egin behar diogu jendarte mailan. Ze momentu honetan fikzio batean gaude, ez? Fikzio kapitalista eta patriarkal batean, nahi handi batean. Orduan, honek esan nahi du, ba hori, ez daudela alde batetik zaintza behar duten hoiek eta pentsatu behar dugu nola antolatu zaintza horiek, baizik eta pentsatu behar dugu kolektiboki eta jendarte moduan, ez, nola egingo dugun guztion zaurgarritasun hori kudeatzeko, mai altuago batean, bajuago batean, ez, kasuistika ezberdinak kontutan hartzeko. Hau esan da, lanean ere, zaintzaren lanaren inguruan hitz egiten dudanean, etxeko lanei buruz ari naiz, ez? Askotan ulertzen ditugu zaintza lanak, ez dakit, zerbait propio izango balira bezala, ez? Eta hemen gustatzen zaitu hor daukazue, bueno, utzi dizkizuet autore batzuk nahi baduzue gero begiratzeko, ez? Baina Sara Arrazabik esaten du azkenean etxeko lanak direla zaintza posible egiten dutenak.
Hau da, etxeko lanik gabe zaintza litzatekela posible izango, ez? Nolabait, ez, zaintza lanaren barruan daukagu dimentsio materialago bat edo objektiboago bat eta beste bat subjektiboagoa, ez? Eta objektibo horretan ba izango litzateke gehiago ba pertsona bati jaten ematea, pertsona bati fardela aldatzea, komunera laguntzea, ez? Holako ekintzak. Eta inmaterialagoan izango litzateke gehiago ba pertsona horri entzutea, konpainia egitea, akompainatzea, segurtasun afektiboa transmititzea. Baina hori gertatzeko baita ere beharrezkoa da aldez aurretik ez, jana emateko pertsona horri jana emateko aldez aurretik janari hori prestatu behar dugu. Ez nolabait pertsona horri ere arropa garbitu behar diogu, gela txukun mantendu behar dugu, ez? Eta guzti hori beharrezkoa da, ez? Orduan berak esaten du ez daukala zentzurik bia banatzea, ez? Eta askotan ba banatuta ikusten ditugu eta zaintzari buruz hitz egiten dugunean, ez? Bakarrik ba zaintzaren dimentsio ba murritzago hori kontutan hartzen dugu, ez? Eta niri interesgarria iruditzen zait ba biak aintzat hartzea ze gainera joera handia dago ere ba mailakatzeko, ez? Eta askotan etxeko lanak dira ba ari ikustezinagoak bilakatzen direnak eta bigarren plano batean ere kokatzen direnak, bertan askotan gizonen implikazioa zailagoa izango da, externalizatzeko joera asko handiagoa, bueno, ez? Eta horregatik ba interesgarria da ere kontutan hartzea. Vale. Hau esan da. Zergatik, bueno, hor daukagun beste kontzeptu bat eta zaintza lanekin ba erabate lotua dago, ez? Eta hori da emakumeak, nolabait, ez? Emakumeak edo bueno, feminitateari lotutako genero rolak, maskulinitateari lotutakoak ere bai, ez? Hemen daukagu zer da emakume on bat izatea, zer da gizona izatea, hetero araua, ez? Eta nolabait ba muntaia guzti hori. Azken finean ulertu behar dugu erabat lotuta daudela, ez? Eta gaur egun emakumetasunaren atzean edo feminitate rol tradizionalen atzean horren bihotzean dagoela zaintza, ez? Hau da, feminitatearen eraikuntzaren bihotzean zaintza dago. Eta ba emakume on, emazte on, ama on, alaba on eta bar on guzti horiek, ez? Genero rol tradizionalen barruan daudenak eta heteroarauaren barruan daudenak erabat zaintzari lotuta daude, ez? Eta feminitatea nolabait zaintzarekiko daukagun loturaren arabera inandi batean definituko da, ez? Eta aldiz maskulinitatea horrekiko hartzen dugun distantziamenduaren arabera, ez? Tradizionalki ba hala izan delako, ez? Eta zaintza lanetan inplikatzea ba gizonentzako suposatu duelako ba maskulinitate hegemonikotik urruntzea, ez? Naiz eta bueno, hemen aldaketa batzuk gertatzen ari diren, baina gaur egun ere inandi batean mantentzen da, ez? Eta hemen bueno, ba garrantzitsua da ere edo niri gustatzen zait Tronto eta Fischerrek egiten duten bai teoria edo bueno, beraiek proposatzen dutena, ze azkenean esate dutena da, ez, nola zaintza lanak feminitateari oso lotuta egon diren eta oso ba feminizatuak dauden lanak diren, horrek esan nahi du, ez, ba sozialki ere ez dutela auki errekonozimendurik, ez? Ez errekonozimendu sozialik, ez politikorik, ez ekonomikorik. Eta azken finean honek suposatzen du ba subjektu subalternoek, ez, hori da Trontok eta Fischerrek esate dutena, subjektu subalternoek, hau da, botere posizio batean ez dauden subjektuek beteko dituzte batez ere zaintza lanak, ez? Zaintza lanetan inplikatzeak botere galera bat dakar. Eta ba horregatik ba nolabait genero aldagaiaz gain, ez, eta feminitateaz gain ba ulertu behar dugu, ez? Beste zapalkuntza ardatz batzuk kontutan hartu behar ditugula, ez? Nolabait
historikoki zaindu dutenak izan dira langile klaseko emakumeak. Ez? Ba, historikoki aristokratek edo klaseltuko emakumeek inoiz ez dute zaindu. Nola baitez beti uki dutelako beste emakume bat, ez? Lan guzti horiek betetzeko. Eta gaur egun ere, ez? Klase sozialaren ardatza elkartzen zaigu jatorriarekin, ez? Egun eta zenolako herritar estatusa daukagun, ez? Eta hau atzerritartasunarekin eta atzerritartasun legearekin erabate lotuta dago, nolabait, ez? Baita ere gero eta gehiago da zaintza gurutzatzen duen ardatz bat, ez? Hau da, hegoaldeko herrietatik nola emakume etorkinak datoz batez ere, ez? Inor bete nahi ez duen lan hori betetzera. Eta horrez gain ere kontutan hartu behar dugu, ez? Nolabait gehiago heteronorma, ez? Edo askotan genero disidentziarekin lotu dezakegula hau. Zeri buruz ari naiz, ez? Askotan familietan nor zaindu ditu senideak, ez? Ezkondu gabeko izeba. Ez? Edo gaur egun, ez? Boiera batek ez daukana familia nuklear tradizional bat, ez? Norbaiten zaintza beharra dagoenean, askoz, osea, nolabait bera da komodina, ez? Ez daukazulako familia nuklear bat jasuk zure seme alabak zaintzeko edo zure senarra duen alakoa, orduan zuri tokatzen zaizu, ez? Hau ere, askotan ikusten dugu. Eta azkenik, liburuan zehar, ez, denboraren inguruan hitz egiten dut, eta honei dauka lotura estua lehen iratik aipatu den kapitala eta bizitzaren arteko talkarekin, ez? Azkenean, hiru lan hauek, ez, enplegua parte arte soziopolitikoa eta etxeko eta zaintza lanak uztartzerakoan, etengabe denboraren antolaketarekin egingo dugu topo, ez? Eta denbora ere zer den zalantzan jarri behar dugu, ez? Azkenean oso barneratuta daukagulako gaur egun denbora antolatzeko daukagun modua, baina denbora antolatzeko modu hori oso kapitalista da, ez? Edo sistema kapitalistarekin batera sarritakoa da, industrializazioarekin batera, ez? Eta hor kokatu behar dugu, eta gaur egun daukagun denbora antolatzeko modua, modu horrek erantzuten dio ahalik eta, ez, edo bilatzen duena da, ahalik eta errentagarritasun ekonomiko gehiena lortzea. Ez? Eta, Barbara Damiek esango duena, denbora dirua bilakatu da gaur egun, ez? Eta honek esan nahi du, nolabait produkziorako edo kontsumorako bideratuta ez dauden denbora guztioiek ez daukatela baliorik eta bazterretan kokatuta daudela, ez? Eta hemen sartzen dira zaintza lanak, baina sartzen da ere atxedenerako denbora, sartzen da ere harremanetarako denbora, ez? Kontsumoan oinarritzen ez dena, eta bar eta bar, ez? Eta horrek oztopatuko du asko hiru eremu hauek uztartu alizatea alde batetik, eta gero bestetik, zaintza lanak merkaturatzen direnean, merkatu pribatuaren bitartez, eta askotan ere zaintza publikoaren bitartez, ez, edo zaintza zerbitzu publikoen bitartez, atzean egongo den logika izango da errentagarritasun ekonomikoarena, ez, eta honek suposatzen du, zaintza lanak antolatzea, ez, pertsona horien beharrak eta bizitzak erdigunean jartzen ditugulako eta hori delako benetan, ez? Helburua baiziketan nahi delako ahalik eta diru gutxiena gastatzea hemen, ahalik eta errentagarritasun ekonomiko gehien ateratzea, eta, ez, adibidez, orain dela gutxi parte hartu nuela nagusien egoitzaren inguruko ikerketa batean, oso argi ikusten zen, ez? Langileek esaten zuten eskini makina bat sentitzen naiz. Osea, makina baten erritmora joan behar naiz, egunero, ez? Ditut ez dakiz zenba pertsona atenditu behar ditudanak oso minutu gutxitan eta fum, noa, hori, ez? Muntaikate batean egongo banintz bezala, ez? Eta nolabait logika hori zaintzaren logikoarekin erabat talkan dago, ez? Gainera, zaintzaren erritmoek erritmo biologikoei erantzuten diote, eta ez, ez daukat ez erikusirik erlojuarekin, edo, ez, azkartasun horrekin, ez?
Ze, ba, zu, ez dakit, bazkaldu behar duzuna, bazkaldu behar duzu, pixa egin behar duzuna, pixa egin behar duzu, berdin zaizi ordu den, ez? Nolabait behar horiek ezin direla kontrolatu, eta hor talkandiak sortzen dira, eta, bueno, ez? Ba, nolabait, jendarte mailan ere, ba, erabaki beharko genuke benetan zer nahi dugun jarri erdigunean, ez? Bizitza eta honen inguruan dauden erritmoak, edo jarraitzen dugu kapitala metatzen eta errentagarritasun ekonomikoa ari begiratzen, ez? Bale, bueno, pixka luzatu naiz, sarrera honetan, barka idazue. Eta, pixka, ja sartuta iruki gatazkatxu horretan, ez? Zer ikusi dut, azkenean, lan honetan alegindu naiz, ba, pertsona ezberdinen esperientziak aztertzen, iruki gatazkatsuaren protagonistak izan direnak, honek esan nahi du, ba, bizitzan zehar hiru eremuetan ba, presente egon direla, eta bueno, ba, baita ere ideia, ez, presentzia irukoitzaren ideia hau edo iruki gatazkatsuaren ideia hau, badator ere, ba, bueno, beste ikerlari batzu aritu zirelako honetan, ez? Eta adibidez, ba, ba, bueno, hainbat lan daude presentzia bikoitzaren inguruan hitz egiten zutenak, hau da, gero eta gehiago emakumeek ba nola egunero aurrera eraman behar duten, ez, alde batetik lan ordaindua eta beste alde batetik, ez, lan ez ordaindua. Eta hauek esaten zuten, ba nola bi lan hauek aurrera eramatea suposatzen duen beste zertarako denborarik ez eukitzea, ez? Eta batez ere ez delako bi lan karga besterik gabe batzea, baizik eta altiberekotasunean gertatzen delako. Ez? Nolabait, ni nago lan ordainduan eta aldi berean nago pentsatzen, ba hori, bihar umea eraman behar dudala medikura, nire amak lehen deitu dit eta esan dit aldaka gaizki zeukala eta ez dakiz zer, konturatu naiz etxean esnea falta zaidala, ez? Nolabait, ez da lan bat daukat goizean eta beste lan bat daukat arratsaldean, baizik eta suposatzen du aldi berean espazio guzti horiek uztartu behar izatea eta aldi berean gestionatzea eszenatoki asko, ez? Eta horrek estres handia sortzen du ere bai, ez? Autore hauek ere hitz egite dute karga mentalaren inguruan eta bueno, ez? Ba, beraien ondoria zen pertsona hauek ez daukate denborarik beste zertarako, ez? Eta nolabait, ba, hortik abiatzen da ere hau ikertzeko interesa eta esateko gaber, eta orduan parte hartze soziopolitikoaren zede montre gertatzen da, ze aukerak daude, ez? Ze aukera dago parte hartze politikoan implikatzeko testu inguru honetan, ez? Ze aukera pertsona hauek beraien auzoetan, herrietan, ez? Ba, euren interesak defendatzeko, eragiteko, eta bar, ez? Orduan, bueno, zer ikusi dut, ez? Ikusi, nik baneukan susmo bat, ez? Ba, bueno, mugimendu ezberdinetan ibili naizelako, eta nik esan, jo, nik ikusten ditut pertsona hauek, ez? Iruki gatazkatsuan dauden pertsona hauek, eta jo, nik nahi du jakin nola demontre egiten duten, ez? Eta zeintzuk diren topatzen dituzten oztopo nagusiak, zeintzuk diren aukerak, zeintzuk diren estrategiak, eta, bueno, labur bada ere, ba, ekarriko dizkizuet, ba, bueno, pixkat, emaitzarik esanguratsuenak edo bueno, ez? Nik azpimarratu nahi izan dudana. Liburuan gehiago dago, gero, ba, nahi baduzue galderetarako utziko dute gainontzekoa edo zedena ezin nuen kontatu, bai? Orduan, bueno, zeintzuk dira iruki gatazkatsuaren protagonista hauek, ez? Liburuan hiru atal daude, lurreratu, gorpuztu eta eraldatu deitu ditudanak. Lehenengoan, ez, ba, pixkat protagonista horiek edo iruki gatazkatsua eren esperientzietan, ba, ze pertsonekin topatu nahi zen, ba, pixkat ikusi dut, ez? Ze bizipenak ezberdinak izan dira, intentsitateak ere mugakoitzan ere ezberdinak izan dira, eta horren arabera, ba, bueno, ikusi dut nolakoak ziren protagonista hauek, hori izango da lurreratzea, gero gorpustean, ba, gehiago bizipenak nola bizi izan duten, hau guztia iruki gatazkatsua beraz, esan nahi esleitu diote parte hartze soziopolitikoari, zergatik beraientzako izan da interesgarria, edo beraiek nahi izan dute hortan mantendu
esaterako, ez? Eta azkenik, baina bueno, hori ez dut azalduko, eta azkenik eraldatzearena, ez? Ba, ze estrategia martxan jarri dituzten, eta baita ere beraiek nondik ikusten duten etorri behar dela pixkat aldaketa, ba, egoera hau hobetu dadin. Orduan, bi protagonista nagusi ikusi ditut, ez? Direla pixka bi poloak, bai? Horrek ez du esan nahi protagonista bakarrak direnik, ez da ere, ba, erdian beste bizipen batzuk eta beste realitate batzuk ez daudenik. Baina, bueno, nola baita hauek, bi hauek esanguratsuenak direla ba, ikusi dut, ez? Edo hori iruditu zaita. Eta alde batetik daude amatxarrak deitu ditu dana, eta beste alde batetik txanpiñoi militanteak. Bueno, nortzuk dira hauek. Alde batetik ama txarrak dira, ba, kontaketetan, ez? Agertu zaizkidan protagonistak, ba, hiru eremuetan presentzia oso, ba, iraunkorra eta aktiboa izan dutenak, hau da, mantendu direnak hiru eremuetan, eta gainera beraientzako, ez, adibidez, parte hartze soziopolitikoaren eremua oso garrantzitsua izan da, eta egin dute ariketa handi bat, ahalduntze ariketa handi bat hor mantentzeko. Eta horregatik askotan jaso dute ba, inguruko, ez, gertukoen eremutik ba, nolabait, kritika edo bai, kritikatuak izan dira edo ez dute begionez ikusi, ez, ba, beraiek hor mantentzea. Eta horregatik askotan ba, matxarraren sentimendu hori izan dute, erruduntasun sentimendu handia sentitu dute askotan, ez? Eta nolabait inguruan, ba, inguruak errepikatu die askotan, ba, ba hori, ez? Demago, joe Maritxu. Umeen zaintza, orain ere zure amak behar duela, ez dakiz zer gainera, enpleguan 8 ordu. Eta baita ere, sartu behar zara arratsaldetan asanbladetan eta hori guztia, ez daukazu nahikoa ja, zure bizitzarekin, ere, ez, ibili behar zare eta ibili behar zarela saltza horretan, ez? Ba, bueno, hori oso pentsamendu ohikoa da eta inguru sozialak askotan, ez, ba, arrazoi ezberdinen gatik, ez, ba, birproduzitzen duen diskurtsoa da, eta orduan beraiek, ez, ba, egin behar izan dute, ba, hori, afirmazio ariketa hori etengabe, ez, eta askotan beraiek kontatzen dute, ez? Ba, baita ere seme-alaben partetik jaso dute ba, gerora, ez? Ba, herri eta, ez, edo jo ama bani abandonatuta sentitzen nintzen zu joeten zinenean arratsaldetan mobilizazioetara edo egin zuten zenuenean ez dakiz zer, nik nuen ulertzen, ez? Eta askotan ba, transmititu die ama hauei ba, abandonu sentimendu hori, edo ez batzu kontatzen dutenean ba hori, nik umea eramaten nuen asanblada guztitara besapean, ez, berdi zitzaidan. Eta ba, gero umea nagusiagoa zenean, eta jo, ama, eskizelako astuna zinen, ez? Osa, nik nahi nuen jolastu, nahi nuen ez dakin non egon, eta egon behar nintzen hor, asanblada guztietan zurekin, ez? Eta, bueno, eta pur bat, ba, bueno, batez ere, ikusten dena da, ba, feminitate roloiek apurtzeagatik, ez, ba, nolabait zigor sozial hori jasotzen dutela, ez, eta nolabait ikusten da gaur egun ba, genero rol, feminitatearen genero roloien barruan emakume modernoaren figuran bai sartu dela enplegua, ez? Gaur egun emakume modernoa da lan merkatuan dagoena eta baita ere ama dena eta gainera yoga egiten duena eta egiten duena ez dakiz zer eta beste eta superwoman, ez? Hori ondo ikusia dago, baina oraindik ere ba, parte hartze soziopolitikoaren eremuan dagoena edo ama izateaz gain eta langile izateaz gain militantea dena, ba ez dagoela hain ondo ikusia, ez? Edo, bueno, oraindik daudela oztopoak zentzu horretan. Bale, eta beste alde batetik, beste poloan nola bai topatuko genituzke txanpiñoi militanteak, ez? Amatxarrek askotan esan dute, ez dela bakarrik beraiek inguruan topatzen dituzten, inguru hurbilan, ez? Ba, familian edo lagunen partetik edo seme-alaben partetik, aurren partetik topatzen dituzten oztopoak, baita ere mugimenduan bertan topatzen dituztela, ez,
ba, beraiek parte hartzen duten elkartetan edo mugimenduan bertan topatzen dituztela oztopoak. Zergatik, ez? Ba, askotan badaudelako joerak edo badagoelako joera bat, ba, patroi batzuk birproduzitzeko, ez? Eta segun zen mugimendutan, ba, esaterako batek esaten zuen, jo, kapitalismoaren aurka borrokatzen dugu, baina kapitalismoaren logika berdinean, ez? Hau da, ehuneko ehunean egon behar gara, ehuneko ehunean eman behar duzu, ez? Lanmerkatuan erabiltzen den logika berdina, ez? Lanmerkatuak ere exigitzen dit, egon behar naizela prestutasun osoz beti, ez? Deitzen autenean ara joateko, eta ere honetan berdin, ez? Eta orduan ez da kointutan hartzen, zaintza eremuan gauden zaintzaia gauren guztiok, ez? Eta horregatik pixka txanpinoi militantearen figura hori, ez? Txanpinoi militantea dator, ba, txanpinoi langilearen ideiatik, Amaia Pérez Orozkok desente hitz egiten duen inguruan, ez? Hau izango litzateke, ba, egunero lanmerkatura irten daitekeen barokorrean gizona, ez? Zergatik, ez duelako asumitzen ardurarik etxeko eta zaintza lanaren eremuan, eta horregatik prestutasun osoz aritu daiteke, ez? Ba, ateratzen da lan merkatura, bazkalduta dagoelako, norbaitek prestatu diolako bazkaria, norbaitek glisatu diolako edo garbitu diolako arropa, eman diolako segurtasun afektiboa, eta bar, eta bar, ez, eta berak ez du zertan, edo ez du asumitzen ardurarik hor. Ba, eremu honetan, antzeko logika, ba, nola baite, birproduzituko litzateke, ez? Eta, ba, oso maskulinitatearen barrolei lotutako figura da, eta kasu honetan, ez, ba, elkarrizketa dutako hainbat gizonek, ba, bai onartu dute, ez, ba, patroi honen arabera jokatu dutela askotan, ez? Batek esaten zuen, ba, ni alkate izan nintzenetik 2007an, ez du horatzen urtea, asmatzen ari naiz, ez? Ba, urrengo sei urtetan enuen beste zer egin etxean, osea, baina ezer, ez da plater bat garbitu, ez? Ba, oso figura horretan. Bale, eta, bueno, pues, honek ere erakusten digu, askotan mugimenduetatik bertatik, ba, ze oztopo izan ditzakegun, ez? Baina dena ez da beltza, ere ez? Eta horregatik, ba, ekarri dizuet, eraldatu atalau, nahi nizuen pixkat azaldu, ez? Eta azken finean, ba, ikustea, ze protagonista hauek ere, ze estrategia martxan jarri dituzte, ba, hiru eremu hauetan presente egon ahal izateko, ez? Eta baita ere, nondik ikusten duten, ba, eraldaketa egiteko behar hori. Eta estrategia hauek azaltzeko, ekarri dizuetona, zaintzaren espirala deitzen dena, ez? Eta, bueno, honen ideia da, zaintza dela eskubide kolektibo bat, ez? Eskubide eta inandi batean bete behar kolektibo bat, ez? Hasieran planteatu dudana, jendarte mailan ardura hartu behar dugula, ez? Pentsatu behar dugula zerbait kolektiboa dela, guztiak elkarmenpekoak garen heinean eta guztiok asumitu behar dugula ardura eremu honetan, ez? Hau, bueno, XXK kolektiboak planteatutako zaintza espirala da, Amaia Pérez Orozko, Silvia Piris eta beste batzuk ba, egon ginen proiektutxo batean ba, bueno, pixkat ideia atera zen hortik. Eta ba, estrategia hor kokatu ditut. Alde batetik, eskubide kolektibo hau edo zaintzaren espiral hau norberaren gertuko eremutik abiatzen da, zergatik, ez? Ba, baldaketak eta askotan estrategiak gertuko eremutik abiatzen direlako. Hau da, ni neu mugitu behar naizelako, ez? Ba, zaintzan ardura hartzeko eta baita ere ba, iruki gatazkatsu honetan egon ahal izateko, ez? Nolabait ni edo, ez, norberaren eremutik hasita ba, zabaltzen doa espirala eta heltzen da eremu publiko, urrunen daukagun eremu publikoraino, ez? Hortopatuko dituzue, ba, pausu ezberdina norbera, ondoren dator norberaren inguru hurbila, ba, etxekoak, lagunak, gertuko komunitatea, bizilaguna, auzokideak, gero komunitate zabalagoa, baina kolektiboak, mugimenduak, elkarteak,
ondoren etorriko litzateke gertuko eremu publikoa, hau da oinarrizko zerbitzu sozialak, gertu ditugun osasun zentroak, ez? Eta azkenik baia gehiago osasun erakundeak, hezkuntza erakundeak, menpekotasun legea, ez? Ja, pixkat eskuetatik ies egiten zaizkigun eremu hoiek, ez? Orduan, estrategiak norberatik abiatu diren estrategiak, hemen ze topatu dut. Ba, bueno, hemen interesgarria da aipatzea, kasu konkretu bat, eta kasu honetan, ez? Ba, izan da pertsona bat, bere lagun baten umeen zaintzan implikazio handia eta ardura handia hartu zuena, kasu honetan ba, gizon bat. Eta berak kontatzen du nola hori, ez? Momentu batean egiten duela kontzientziazio ariketa bat, ez? Berak ez du, ni naiz feminista kontsideratzen, nik feministengatik ikasten dut, ez? Eta bueno, pues ni jabetzen naiz, historikoki edo normalean eta ni bizi izan dudan realitatean, politikaren eremuan eremu soziopolitikoan beti gizonak egon direla, ez? Zaintzaile bat eduki dutelako ondoan sarri emakume bat, ez? Ardura guzti horiek asumitu dituztenak. Eta horregatik hor egon dira, baina nik orain ulertzen dut, nire ekarpena bestelako ekarpen bat egin nahi dudala, ez? Eta nolabait horratzean badagoela privilegioen inguruko eta botere posizioen inguruko hausnarketa bat, eta orduan berak erabakitzen du eremu publiko horretatik, ez? Edo parte hartze soziopolitikoa alde batera utzi eta zaintzan zentratu eta kontatzen du nola bere gaur egungo bizitza batez ere dela umeen zaintza hori eta horri esker bere laguna oso aktibo dagoela mugimendu feministan, edo asanbladetan, edo dena delakoa, ez? Eta, bueno, pues, hemen ikusten da posible dela, ez? Norberaren posizioa, norberaren errealitatearen gaineko kontzientzia hartu, eta hortik eraldaketak ere bai abiatzea, ez? Horrek ez du sistema guzti aldatuko, noski, baina, bueno, bai izan daitekela abia puntu bat, eta bai izan daitekela batez ere erreferente bat inguruarentzako, ez? Beste gauzak beste era batean egin daitezkelaren erreferentzia bat. Eta orduan hori, ez? Horregatik estrategia zentzu horretan norberaren eremutik eta kontzientziazio horretatik sortuko litzateke. Beste kasu batzuetan, adibidez, ama guraso bakarren kasuan, beraiek azpimarratu dute asko, norberaren inguru hurbila eta gertuko komunitatea ezinbestekoa dela. Iruki gatazkatsuaren testu inguru honetan. Zergatik, kasu honetan, beraiek ez, sare bat behar dutelako zaintza lanei aurre egin ahal izateko. Gainera, askotan, diru sarrera nahikorik ez daukate hainbat gastuei aurre egiteko, oztopo askorekin topatzen dira, ez, beraiek askotan esaten zuten, politika egiten diren politika sozialetan, politika familiar guztiak, ez, dira pentsatuta familia nuklear heterosexualaren zako, eta gainera, ume asko baldin badituzu, familia zabala baldin bazara, asko zo beto, ez, horiek dituzte, zera, politika guztiak alde, eta gu aldiz, ez, hor gaude bazter batean, ez? Eta, hori, kontatzen dute nola, ezinbestekoa izan den, hori, gertuko lagunekin kontatu alizatea, bizilagunekin, ez, gaur utziko izute nik umea, eta bihar hartuko ditut nik, ez, beste bizilagunarenak, eta nolabait, beraien arteko estrategiak ustartu alizateko eremu hauek, ez? Eta izan da laguntza, bai zaintza lanei dagokionean, baina bai sustengu ekonomikoari dagokionean, babese afektiboari dagokionean, eta bar, ez? Eta, bueno, oso garrantzitsua izan den, eremua sortatu da. Gero, ze estrategia gehiago aipatu dira, esaterako komunitate zabalagoan, ez? Aipatu dute nola mugimenduetan, eta elkartetan dena ez direla oztopoak, ez? Batzutan ere martxan jarri direla hainbat ekimen edo hainbat jarduera lagungarriak direnak, ez?
hiru eremu hauek uztartzeko. Eta aipatu dute, adibidez, antolatzen denean asanblada bat eta jartzen denean zaintza komunitarioaren eremua edo, ez, haurtzaindegi zerbitzua zera grebetan, greba feministetan, zaintza komunitarioen gune hori sortzen denean, ez? Holako ekimenak aipatu dituzte eta esan dute, ba, jo, oso beharrezkoak direla, baina beraiek esaten zuten ere, ez? Beharrezkoa da, claro, azkenean oso puntualak direla, ez? Eta beharrezkoa izango litzateke mugimenduek ba egitea apustu bat honetan, ez? Zaintzaileok kontutan hartzea eta hau ba modu iraunkor batean egitea, ez? Ez bakarrik urtean behin greba badagoenean edo asanblada jakin batean, ez? Ba, ez dakit, batek esaten zuen, ni nire umea aurreskolara eramaten dudanean egokitzapen bat egin behar dut eta, ez? Umea horru utzi ahal izateko, ba behar da pues denbora bat, ez? Pixkat iraunkorra izan behar du. Bestela ez du funtzionatzen, ez? Eta gainera, bueno, esaten zuten, nire egunerokoan antolatu ahal izateko, ba behar ditut eremu iraunkorrak, ez? Bestela oso puntualak badira, ba askotan zailtasunak daude, ez? Eta gero aipatzen zuten ere, hau erreza da umeen kasuan, ez? Baina nik zer egiten dut nire senidea Alzheimerra daukanean, ez? Asanblada batean jarriko dute zaintza zerbitzua Alzheimerra daukan nire aita zaintzeko, ez? Ba, hemen mugandiak ditugu ere bai, ez? Eta hemen, ba, bueno, bai aipatzen zuten, ba, beharrezkoa zela zerbitzu publiko profesional eta duinekin kontatzea. Eta hemen gehiago, ez, ba, estrategia hau erabili dute, baina batez ere salatu dute ze gabezia dagoen zentzu honetan, ez? Eta nola batez ere nagusien zaintzaren testu inguruan iruki hau ezinezkoa bilakatzen den, ez? Eta askok kontatzen dute, ba, nola ba, momentu honetan utzi behar izan duten eremu soziopolitikoa, ba bere gurasoak zaintzeko edo dena delakoa, ez? Ba, dauden zerbitzu murritzekin eta dauden diru laguntza eskasekin, ba, ez duelako ematen, ez? Eta hemen ekarri dizuet Carmenen kontakizuna, ze berak ni baino asko hobeto azaltzen du hau, ez? Eta kontatzen du nola, ba, bueno, berak ez daukala pentsio oso altu bat, erretiratzear dago, eta zegoen momentu horretan lanean, eta ja, ez, ba, hortik urte batzutara erretiratzeko, eta ja kalkuluak egiten, ba, pentsioarekin, eta barrez, eta esaten zuen, ba, berak jasotzen duen diru laguntzarekin, oso aukera gutxi zituela, ba, norbait modu duen batean kontratatzeko etxean, ez, ba, bere gurasoak zaintzeko. Eta gainera bera, bere kontakizunean, urteetan zehar, sindikalista izan da, sindikatu batean egonda oso aktiboki parte hartzen, eta beti borrokatzen lan duin baten alde, ez, eta berak esaten du, ba, bizitzan zehar, soldata duin baten alde borrokatu banaiz, ez dut izango pertsona bat 600 euroren gatik, 800 euroren gatik, 24 orduz nire gurasoen etxean sartutan. Benetan, zelako inkongruentzia pertsonala, ez? Esaten zuen, etor daitezela sindikatuak niri harria botatzea. Osea, nik egin dudan bezala, ez? Ezingo nuke hau egin, baina daukadan diruarekin, ba, ez dit ematen, ez? Ditudan aukeren baitan, ba, goizean dute pertsona bat, batez ere, baskaria prestatzeko, eta astelenetik ostiralera gurasoak garbi mantentzeko, eta nik gero larun batak eta igandeak dauzkat, beraiekin egoteko, antolatzen jarraitzeko, eta arratsaldeak ditut, ez? Esaten zuen, arratsaldero noa, medikazioa prestatzeko, farmaziara joateko, eta gauza hauek osatzen dute gaur egun nire bizitza. Ez? Parte hartze soziopolitikoa gaur egun, pues niretzako ez da egingarria, ez, daukadan ba, egoerarekin, ez, eta nolabait, ba, hori salatzen zuen, ba, nola zerbitzu publikoetatik gero eta gehiago egiten dena da familiei, ez, edo etxe bakoitzari depende, daukasun menpekotasun graduaren arabera, ba, diru bat esleitu, ez, txeke bat eman. Zerbitzu publiko duin bat osatu beharrean, ba, ez, diru bat eman, eta zu gero lan merkatuan ordaintzeko, ez, eta
ba claro, kasu honetan, ba pertsona oso kontzientziatu bat daukago, baina beste pertsona batek esaten du zer egingo dut, ez? Daukadan diru gutxi honekin, pues ziurrenik, ez? O bueno, posible da ba lan baldintza oso eskas batzuk betiko hotzea azken finean, ez? Ez dagoelako ere ez edo instituzioekin handi batean bultzatzen ari direlako hau. Eta orduan ba beraiek ez aldarrikatzen dute ba beharrezkoa dela publikotik bueno, kaletatik eragitea, ez? Ba benetan eremu publikoan zaintza zerbitzu duin eta profesionalak osatzeko, ez? Eta ez lan merkatuan bakoitzak alduen moduan kontratatzeko, gainera gaur egun, ez? Ba lan eremu hori daukan informaltasun mailarekin, ez? Eta bueno, ba askotan gertatzen diren edo topatzen ditugun lan egoera eskasak askotan sasi esklabotza edo esklabotza egoerak ikusten ditugunak, ez? Ba, hain handi batean instituzioek ere hor daukatela ardura, ez? Hori aldarrikatzen dute. Eta eskubide hau eskubide kolektiboa izateko, ba ezinbestekoa dela, ez? Ba, eremu publikotik ere ba hor eragitea. Eta bueno, estrategiekin utziko dut eta bueno, pues orain galderak baldin badaude erantzuteko prez, nik zeo zer kontatu dizuet, baina bueno, gaiak ematen du gehiagorako, orduan ba, nahi duzuena galdetu orain, ba, zalantzarik eduki baduzue zerbaitekin, edo nahi baldin baduzue ba, partekatu ez dakit zuen gogoetaren bat, edo bueno, zer dena delakoa ongi etorria izango da. Vale, eskerrik asko, Marina. Ba, Marina Kazaldu bezalaren galderentzako egitzintzako tartea hasiko da, gogoraraztea ere etxean zaudetenak, edo, bueno, ez diren bidez jarraitzen ari zaretenak, ba, duzela aukera WhatsApp edo Telegram bidez ere zuen galderak egiteko, eta telefonoa da 600-7-7-1-5-1-2. Orduan, gogoratzen dugu ere, beste bide